Hombre, ikusten genuen Araba Errioxan ardoaren mundua ja aparte oso hartuta dagoela, jende asko dago horretan. Lantzigo da zonaldeko olibadi gehien dituen herria. Oliba mota nagusia edo betidanik hemen eduki duguna da arroniz motako. Bai, ematen dio izena da Nafarroko herri bat. Eta gehien badago kokatuta Ebrotik gorako luzeetan, bai hemen Araba Errioxan eta bai Nafarroan. Eta merkatuak asko maite duena. Mai gainean gure olio ateratzen duzunean, mundu guztiari atentzioa deitzen dio, ze indar daukan eta ez da inkomodoa dela, ez da indartsuegia dela, baina bai zapore indartsua daukala.